nik behan duzio eukinu mobila. Nik usteet, debatxe bat bukatzeako udara hortan eukinun, 12 urte o lauko nitun, eta eukinun ze eskursio bat egon behar nintzen, eta amak esan zen, bueno, mobila emango dizut. Eta gero aitaren ama azkenen beti lagunekin gatzeko egola jama mobila erabiltzen nun, gatzeko. Eta azkenen ja, amak esatu benga, ja, zure lagunak mobila daka ez, zu baita. Baina honik ari desastean zearen nun ukitzen mobila, bakarrik aste brutan. Guain momentu igual, enun ulertzen, baina guain eskertzet. Esan genezake mugikorak guztiz konfiguratzen duela gaur egun gazte, baina bai gizartearen egunerokoa, ez? Eta askotan handitugun jokabideak edo dinamikak sortu dezaketela gero gure bizitzan eragin nabarmen bat. Adibidez, ondoezaren gestioan edo osasun mentala dela eta hainbeste informazio edo interakzio sozial edo hainbeste estimulu hain modu potentean jasotzeak sortu dezake errealitatearekiko desatxikimendu bat, distantzia bat, gizartearekiko interes falta bat, despolitizazio bat ere. Mugikorrek eta bertan ez, dagoen errealitate virtual guzti horrek, eragin bereziki nabaria du adingabeen artean. Helduen artean baita ere, guztio pairatzen ditugu ondorioak, baina are latzagoak dira adingabeen artean, eta jakin behar dugu gure garunek txiki-txikitatik behar dutela beste garun batekin kontaktua izan garatu ahal izateko. Baina nolabait, nerabezarora iristerakoan, gure garunek, hormonen laguntzarekin noski, ulertzen edo pentsatzen dute erreferentziazko garun hori nahiko ulertzen dutela, ezagutu dutela, eta behar dituztela bestelako estimuluak, ezagutzak, esperientziak izan bere garapen guzti hori aurrera eraman ahal izateko. Horrela ulertzen dugu, nola nerabezaroan modu natural eta orokor baten aldentzen garen apur bat kakotxen artean familia testu inguru hortatik, eta bestelako aktoreek garrantzia handiago hartzen duten gure balore, autoestimu eta identitate eraikira horretan. Baina gaur egun, aktore berri bat dugu plazan. Eta da errealitate virtual hori. Bertatik jasotzen duten guztia eta ikusi eta bizitzen duten guztia, ari da neurri handi baten baldintzatzen beraien autoestimu, identitate eta balore eraikiera hori.